Onda Arraoak mini telesaila suspense poliziako bat da. Eta bueno, abia puntua da, norbait desagertzen da, eta orduan Bilbotik inspektore bat bidaltzen dute, topatuko duena da, bueno, ba, ez errez dena dirudiena. Nagore Aranburu kezur mamitzen du inspektorea eta Eneko Sagardoik berriz ertzain laguntzailea. Ales izango da pixkat Nerea herrira hurbilduko duena, portuan ibiltzen lagunduko diona, azaltzen nola funtzionatzen duen horrelako herri batek. Aspalditik zuen Almandozek genero beltzeko istorio bat kontatzeko asmoa. Asmo horrek lau ataleko telesail forma hartu du eta Ondarraoak izenburua. Gehiegi hitz egiten dutenei ahoa ondarrez betetzen zaiela edo esaten duen horako kodigo moduko bat, ba nuela gogoa generozko zerbait egitea, ez? Generoa, kasu honetan ba genero poliziakoa, noir hori, zaniteke bask noir moduko bat ere badela, ez? Herriaren eta herritarren izaeragatik oso argi zuten Ondarroa izango zela istorioaren kokalekua. Abuztuaren hasieran abiatu zuten grabazioa eta aste honetan amaituko dute. Gure kasuan ikuste dut inplikazio hori igartzen dela, oso posi gaudelako euskeraz, hemengo istorioak eta hemengo jendearentzat egiteaz. Udazkenerako prest egongo da Ondarraoak telesaila.